Iparraldera Urruñara joango gara orain, tokiko artisauen sorkuntza sustatzen duen proiektu berri bat abiarazi baitute. Espazio berean gozotegia, kafetegia eta denda dago eta kontzeptu anitzeko proiektua dela esan daiteke. Ipar Amerikatik ekarritako ideia da, han tankera honetako espazio ugari baitago. Are gehiago sortzailea Kanadan bizi izan da eta Euskal Herrian horrelakorik ez zegoela ikusita animatu eginda. Urruñara etorri gara Martxuka izeneko denda bitxi batera, denda honetan kafea ere hartu daiteke, tea, gozotegia ere bada, Adelaida denda honetan denetik egin daiteke. Bai, etor daiteke lagun artean, familiarekin edo bikotean zerbaiten hartzera, baita Euskal Herrian egindako eskulan politak eta artisaulana ikustera eta erostera. Zehazki, zenbat artisten lanak ikus ditzazkegu hemen? Bai, beraz hemen badira 22 artisau sortzaileen lanak, aurrentzat, ninientzat, helduentzat, gizon emakume, bada benetan denetarik hemen. Beno, beraz, ikusiko ditugu, erakutsiko dizkiguzu, ez da? Bai, plazera handi batekin. Beno, hemen ikusten dugu hemen mangatxo berezi bat, hau zer da? Bai, hori osoki eskuz egindako mangatxoa da, kolore desberdintakoak daude, eta ematen alda baita ere lepoko batekin, hori bikaina da, ez, neguan berokia dugunean, kolore pixka bat emateko, hori da. Beno, festarako prestere, dagoeneko ikusten. Bai, ezkontza batera joateko edo hola, hori Hendaiako artista batek sortzen du, Christophe Pavia deitzen da, eta adibidez ezkontza batera joatean balin bazara, ekartzen duzu ajopa, nik argazkitan hartzen dut, eta ajoparen arabera berak sortzen aldu olako txapel, hojazkera moduko zerbait. Ikusten ditugu hemen ere besta gauza bitxi batzuk, egurrezko betaurrekoak, egurrezko erlojuak, ez da? Bai, hori da Urruñako gazte batek sortu duen proiektua, Patxi Kolore deitzen da bere proiektua. Egurrezko ordulariak ikusten dut dira, badirela benetako lan izugarri polita da, mozkinak ongieginak dira, dena da lagua eta bertako egurra. Beraz, ageri da, zinez lana... Eta originala gainera horrelakoak dendetan ez daude? Inun, Europa guzian ez daude, inun. Egan ezake bai, denda bakarra benetan hemen dela. Beno, kuadro hauek ere benetan bitxiak dira, zeinek egin ditu? Karolin deitzen den neska batek egin ditu, eta bera miagitzen bizi da. Azkenik esaten genuen hemen egindako guztia eskuz eginda dagoela, mailak eta olkiak ere bai, dena. Bai, hori izan da, asteko hasieran diru kontu bat, ez? Proiektu bat badut, baina ez dut dirurik nola egingo dugu. Eta egia da altzairuak erosteak baduela kostu handi bat, eta beste aldetik nahi ginuen olako gune eroso bat sortu. Hango parteko pareta, jendeak ematen du Kanadan gaudela, eta bai, nik ebeken 7 urtez bizi izanez, hori, toki eroso bat, pixkat etxola bat bezala, etxean gozo sentitzeko giro emateko. Dudarik gabe guk hori berresten dugu, beraz aprobetxatuko dugu, eta erosketatxo batzuk egingo ditugu Urruñatik, Nerea Olaso, Euskal Herria zuzenean.